Kaixo, gure gaurko gaia, datu pertsonalen tratamendua izango da. Saio honek lau atal izango ditu. Sarrera, definizioa, arauak eta ideia nagusiak. Hasteko prest? Orain arte, datu babesaren helburua 100 datu zeuzkaten fitxategiak izaten ziren. Gaur ordea, ez da ja horrela. Datu babeserako gaurko araudiak datuekin egiten dugun edozein operazio hartzen du barne. Beraz, hortik abiatuta, datu pertsonalen tratamendua zer den zehaztuko dugu. Zer da datu pertsonalen tratamendua? Datu babeserako arauek diotenez, datu pertsonalen gainean egiten den edozein operazio, automatikoa, naiz bestelakoa. Ondoren, ikusiko dugu zer kasutan esaten dugun datu tratamendua egiten dela, adibide batzuk jarrita. Biltzea. Datuak biltzea bera, gero gordetzen ez baditugu ere, datu tratamendua da. Inprimakiak web formularioetan, aplikazioetan, mailetan, edo harreman telefoniko naiz pertsonalen bidez bildutako informazioan gertatzen den bezala. Erregistratzea. Bildutako datu bat gordetzen dugunean, erregistratu egiten dugu, eta hori ere datu tratamendua da. Adibidez, irudiak grabatzen dituen bideo zaintzako kamera bat. Informazioa antolatu eta egituratzea. Adibidez, datuak sailkatu eta haiekin profil pertsonalak sortzen ditugunean. Gordetzea. Datuak edozein euskarritan gordetzen ditugunean. Moldatu edo aldatzea. Adibidez, telefono zenbaki bat edo helbide bat aldatzen dugunean. Ateratzea edo kontsultatzea. Datu base edo plataformetan informazioa bilatzen dugunean, orduan ere datu tratatzen ari gara. Erabiltzea. Adibidez, mail bat bidaltzeko datu pertsonalak erabiltzen ditugunean, edo datu pertsonalak dituen dokumentu bat inprimatzen dugunean. Komunikatzea, zabaltzea edo sarbide ematea. Adibidez, web batean pertsona baten argazkiak jartzen ditugunean, informazioa trukatzen dugunean edo norbaiti baimena ematen diogunean datu basean sartzeko. Erkatzea edo interkonektatzea. Beste administrazio batekin datu bat eskuratu edo egiaztatzeko mintzatzen garenean, orduan ere, datu tratatzen ari gara. Ezabatzea edo suntxitzea. Adibidez, CD-ak, DVD-ak edo paperezko espedienteak desegitea ere datu tratamendutzat hartzen da. Aurrekoa ikusita, argi dago, modu batera edo bestera, etengabe ari garela datu tratatzen eta haiekin egiten dugun edozein operazio datu tratamendua dela. Arestian azaldu dugu datu tratamendua zer den. Orain beste galdera bat ator. Zein pertsona edo erakunde beharturik daude datu babeserako arauek agintzen dutena aplikatzera? Datuak tratatu eta Europar Batasunean diren guztiak. Eta Europar Batasunean ez badaude ere, Batasunean dauden pertsonen datuak tratatzen badituzte, horiek ere bai. Eta noiz ez dago aplikatzeko obligaziorik? Ez dago aplikatzeko obligaziorik jarduera pertsonal eta etxekoetan, datuak poliziaren edo epaileen ikerketarako behar direnean. Datuak gai klasifikatu baten edo hildakoen gainekoak direnean eta estatuaren segurtasunarekin lotura dutenean, hots, batasunaren kanpoko segurtasun politikarekin eta segurtasun nazionalarekin. Erakunde guztiek jakin behar dute beren ardurapean zer datu tratamendu egiten diren eta tratamendu horien inventario zehatza eduki. Tratamendu jardueren erregistroa deitzen zaio horri. Bukatzeko, ikasitako guztia errepasatuko dugu. Datu pertsonalekin egiten den edozein operazio datu tratamendua da. Oro har, Europar Batasunean egiten diren tratamenduetan aplikatu behar dira datu babeserako arauak, bai eta kanpoan egin baina batasuneko pertsonen datuak ukitzen direnean ere. Erakundeak beharturik daude zer datu tratamendu egiten dituzten jakin eta haien inventario bat edukitzera. Espero dugu emandako informazioa argigarria eta eguneroko lanean aplikatzeko erraza izan dakizuen. Eskerrik asko. Eta gogoan hartu. Datu baten atzean, zu bezalako pertsona bat dago.